eurotik hogeita hamarre joko ditula aurten, lehen guztai ez zientzikan. 4.000 tonelada horrei multiplikatu jo eta beste ateratzen diren. Aber, nun gehatzen diren 300.000 euroi. Berri insistitzen dut, hemen zuekintzako kalkuluk, rekodatuko asmoa dankaztikuten 1.000 euroik guk behitutxugu, eta hori ala izateko, guain biltzen din, enbasin, doblia eta gehiago. Bildu berko genuke. Ez dugu realista ikusten. Beste alde batetikan, insistitzen dugu, hor goztela, iruzen baki importante gure uste. Bat da, asiarako ekarpena, osongi esplikatu adona, zeneko informazioetan, 5.000 eurokoak izango zena, eta zen, kompensazio bitartez laro eta meketan oski dutzen dela, berpaldunana. Hoi du kapitala, enpresaren kapitala du 5.000 eurokoa, eta kapitala osatzen da zekin. Eta osatzen du, konpostadorrekin, bikompostadorrekin, eta beste gainentzekoa, diru. Hasierako inbertsioa 8.000 euro. Eta gasto korrientia, hor, informioetan jartzen dut. Aquí ez dugula erabiltzen porque kontrako bat da, guz espaki. Erabiltzen dugu serviziun arabera ordainduko dugu. Guk konsideratzen dugu asko komerziateko dela. Eta guen nikan ez dakigula oso mi noaino ailetuko gan. Ez dakigula ez guk eta zuen. Noaino ailetuko gan prezio honekin. Ni guen eskatzen duten da, agitzia maioren asuntua, eta ila berden, oesten ber, kontu hartzale izan, importe. Bestik ez. Maiorien asuntua artitua dago, Sostenik espaldima dago esaten maioria absoluta behar dela, da maioria simple behar dela. Vale, osustut, lege reguladora de bases de segundo para el berroita zazpiak artículo diarro punto H eta K puntotan zehazten dela maioria absoluta da. Behitzia eskatzen dut. Baina esaten dut, ez dala kontua horri buruz hemen ez dala zer esaten. Esana dago espedientean, zen espedientean maioria absoluta beharko balitz, txostena beharko dituzte, bai? Eta gai esatezut, ez dagoela hemen lehiatu da, baina esatezatu dut. Zifrak ez denen lehenko plenuen botaion eta bain ere botalu, eta zifra diskutitzen duten bakarra dut, enbasian bilketan, gaur egungo bilketaren eguneko, egun da amarra beharko genula zifra hori, zunda? Egun da mala. Eta nundik ateratzen dut, zifra hori, hakin badezire. Logika, zut espero zuten agintzian, egionek ematatu arabera, zen doblatu gehien bertzen. Atigua, enbasia bakarrik. Euneko irudita amagozten basera ninak ezatzen. Egun da amarra gaur egun biltzen denetikan. Osea, gaur egun biltzen dena, iglu hori da sartzen denetikan, eguneko egun amarra o amalagoa bidurako genukela. Iglutan, enbasi. Ez, kristal beira, Ez, enbasi, iglu hori ja. Eko enbesi izatzen nintzen. Iglu hori ja. Iglua netzako berpia hori. Eta, dudatan jartzen dut eguneko eguna gutxinen igluko dela. Osea, gaur egun enbasiak zehatzen dianak iglu hortara edo kontenen hori horta joten dien enbasiek bikoitza ez dela konsumitzen hori hartzuna. Nik bakar esan horretik usurbileko datuik optimistenan uneko gita marra mejoratu dela. Hilabeteik optimistenan. Osea, trasladatu altzeude usurbilko datuak exactamente oiartzungo. Osea, erratu egiten pentsatzen dugunakin, ez duguna pentsatzen o kalkulatzen duguna. Usurbilen eman dian datuak bilketan inguruan eta usurbilek egin un rekaudazioa trasladatu da oiartzuna. Hora egiten. Ireia urria eta zarua kontutan hartuta, porque hor datu behar aldatu zen. Datu beti behar aldatu zorri. Beti behar aldatu. Beste hau dut, datuik nola interpretatzen jure. Beti behar aldatu. Web horri jo eta jentzen dituzten datuta zizeia. Persona bat, hemen San Marcose kontratatu duna, atezateko bilketa martxan jartzeko, denak ezagutzen zutena, Jordi Kolomerrek, kalkulut beak egin dizki. Du persona bat, atezateko bilketa jarri duna, hainbat eta hainbat herritar. Eta zertzen zuten arabera, herri batian bakarra atzia gotia. Batian. Alkatia, urabilizute pasiatzen emendikan, herri bakarra izan du. Herri bakarra. Eta ze kondizionante politiko matik egin dut, hori beste hau dut eta beste diskusio bat gu ez gana sartuko, ezta? Jordi Kolomerrek hartu dizkin datuak, bai usurbilekoak, bai hemengoak, eta zera ekonomikoak behak egintakoa du. Baina esaten badiak, beha baina gehiago egitela, bale,
poxola gotzea, pum, egintzak, analizis ekonomiko oso bat, eta ekartzea maigainia, guk eman nion bezala. Ekartzea maigainia, dato guztiak, eta intzak kalkuloziak, eta intzak kalkulo hemen fallatzen dik, hemen fallatzen dute, eta hemen fallatzen dute. Ematen dut diferentzia zara, garestiago dela, zeba, en 220.000. Karta maigainia, garestiago jo, ezin dena da, dato bat gota, eta ezana, dato horren arabera, ja garestiago da. Ez du zebidua. Nik alkatzen esango noren behar bere lana. Espero duteak ez nola esango nahi, nik noren behar duten bere lana. Zuen bakazute pertsona bat, ayuntamentu daka pertsona bat kontratatua atezatekoa defenditzeko eta justifikatzeko. Inongo momentutan ez da presentatu estudio bat behar, bosgarra eurri urtian eta gerakoa. Haber, ze suposatuko duken, zehilu era, ez da gauza. Nik uste dut, erabaki horretik antzeinen sistema aukeratu berrekua, uste dut oso interesanti izango ditzakela, konparatiba bat eukitzea, bi sistema difentina, biltzeko sistema difentina. Eta, Osgarrengo datua. Osgarrengo edukontzile horren datuak Samarkosek egin zatak. Eta oso esan gure du. Aizia ditzen nahi du. Kamioia jatzen dira eta aizia hortzen dira kamioia. Zine bat ez ostuitetzen. Osgarrengo edukontzile jarri. 72 tonela da, hilabeten gotzezik zurbide. Materia organikoa. Zumaia, Amara, Zaleztarri jaten du, 3 erretxuk, Zarauz. Zazpeiti, 3 artin etxuk iristen eta laurdena. Usurbile egiten du laurdena de zeritzen batean. 12 tonela da, dena batean. Egin iriste laurdena. Datu gortzen, datu maianen entzori, Piloto da, Proiektu piloto. Bada, eta proiektu pilotu izan urte askotan. Amaran zabazki pilotu izaten, de reaktores, ja. Zergatik egin nahi zindu Nostiko udala? Ez serioa, Nostiko udala kendu nahi zindu. Zergatik kostu normalen eguneko berroi egiten delako, eta ateratzen din kantidari dia jarrisa. Osea, datuak ikainitu, eta datukin kontrastatu, eta ekonomikoa esaten dutena, garestiago dela, jarri nahi gainin, eta demonstratu. Ez da behiratzeko presa, baina datu baitan. Izautzen ditugun datu bakarrak dira laugarren evoluzioan janak, reala izan du dilako, azkeneko hainbat urtetan egin du dilak. Eta zuek presentatu juzten atezateku. Eta atezateku tarapila tarkitu zizkio. Ikezen duen bezala, estrapolatu zute datu, eta ikusi dugu, eta azteko zaborran uneko 30 desagertzi espero zuten espektatibetan. Batetikan. Bestetikan, garestio atetzen da. Ikusi dugu, usurbilek bere gara egin inzun perfila doblatu. Zorintzutena da, munduko den kantidadea doblatu. Azkenin, eta nik uste du sistema defenditzen duena egin bat defenditu. Eta realidadia maila gainu jarrita. Gu ez gai sistema bat bestea defenditzen hementzea. Guk esaten dugu da, momentu batin esan duguna ondoin arte, izan du da, atezatekoa kuidau. Ez egin esaten. A ber, zenbat disminuitu du zaborra azkenek urtean. Zuegarrak, zuten datuek. Ez que ikeitzei duken jakin ibardu datu, hemen zodek, Osa, posible txuk, Samarkosetik hartu, eta iaia publiko txuk, o ez badia publikoak. 4.000 tonatik 3.600 tonata jetzi du urte betian. 4.000 4.000-tik 3.000 o urteatik 4.000 eskasetik jetzi du. Jetzi du, iaia eguneko 20 buruzainak eta datu hori erritzatzen, baina bea berez, ja krisisan eragina dela, o ezakik du zer dela, jetzi du eguneko 20 pikotikan gora. Ez izan eguneko 20 marra iristen den, ez da iristen, baina hor txortxe biliko du. Beste, zera bat esaten dut, zaborra desagertzu egiten da. Zaborra ez du desagertzen. Zaborra egiten dena dagoen, hobeto gestionatu. Ejemploa jarri dut. Oiartzunen, bat zeudek zera batzuk, claro, dena zertzen hasi denin detektatu ditu, zenbat horretzen ordaintzen, detektatu da zeinek zaborra hortzen zuten ordaindu gabe, zeinek gazkaten bere gestillo propio batzu bezala, eta agertu txuk gauzazo, segurazki reperkusio izango dutela bukaerako resultatuetan. Ez dite hartu todo, ez du hemen izatiai, alako hikentzen, hau. Bat edo hemen komertzio asko eta importantik, adibidez, gestilua beak ematen zutela, baina kargatzen zutela udaletxeko kamioian. Eta tonela da ikutet juguen, udala patzen dizkin eta beak gestilua beste aldea betik.
baina, bueno, hoia dituke kaso konkretu batzuk, baina toneladak, Ikusiko baiuke, eta lehen hori esan izan dut, kontenedore marroin, zenbat gauza juten dit, homerrez dutekenak. Konturatu doiaz, azkenean, tonelada pila badiala, urtero, juten dina, gaur egun ere, juten diana, zabortegira, jun behar ez duteken. Baina egiten obratako materiala, eta material hori denak, gero ezingo bota. 10 litroko kugun gutxik eitzeo. 10 litroko kugun gutxik eitzeo. Eta etxeko, baldosa dutela bat erratu, urte asko bat kugun sartzen. Hori jaitzu sartuko, hori gestilu ondo dut. Tonelada hori, gu biltzen dugunetik desagertzen dut, noski. Noaino iritsiko den? Ez dakit noaino iritsiko den. Baina porcentaje importante bat izango dela, dudik gabe. Eta, gauza esaten zute, como que, zaborra esportzatu modela, zen dio beste harritara, un modela. Ina egiten duna, emertzen ziguneak ortozka, hala janukiko di. Ez di beste harrira Amerikan, han botan guzti. Hori bat egio, eta usurudien egin dira. Niotonela da egitu beste harri bat egiten. Hori ezurra du. Zer gertatzen da, gestillo asko zori egiten dela. Dudik zergatik ezin delako bota gaur egun botzen dela. Nik ez modutan zurrutatako zeratek, baieztapen batek zezkatzen da. Zuk esan zu, guen arte zuek ezagutu duten estudio bakarrak, atezatzekoa eta laugarren edukiontziena izan dela. Hori nolatan litzeke zuek sinatu zuten panfleto edo etxez banatu zuten dokumentu honetan datuak ateatzea eta konparatzen hastea, atezatekune emaitzak, 1,75 izan dela, eta 5. edukiontziak, baldin eta ez bat dute horren erantzunikan edo emaitzikan aztertu. Nik esan dut horiak, horren inguruko estudioik ez dola, eta guk formatu dugun aldizkari hortan, hirugarrena, eta dela zabor bilketa dedikatu bateko 175 eta 60 artekoa ongi irakurtzen baldin batzuk. Zartzen du 75 dela alemaniko resultatua, norberetako resultatua 170. Eta gu aiga oinarritzen Eurostaten estadistikak estadistikak taula bati. Nio jartzen zute atezatekoak berdin duta, naiz eta eskutan esan zuten datuak ez dira daula. Eta bakizute, usurruñokoa aztertu zute goiti bera, eta aztertu batute goiti bera, 180koa diala bakizute. Orduan zertik jartzen zuten 180. Ez da gehiago. Nola ez da gehiago? Ez da gehiago. Eta egiten zuten, herria naztuteko. Behin eta berriz aizeate, lau zifra mugitzen herria naztuteko. Eta bakizute hori ez dela hola. Bakizute hori ez dela hola. Sobran dakizute. Karrasik egitetik gane. Karrasik ez nire izateko mola. Nik uste eta aztertu bertutela ondo zaborra desagertzen dela esaten zuten. Zaborra ez du desagertzen. Zaborra gertik gestionatu zen. Desagertzio du ondo gestionatzia? Bueno, horrei deitzen bat dio zuten. Ondo gestionatzia dela desagertzia. Onartzen zinean da, ibiltzea behin eta berriz, dituzute jonen datu guztiak eskuragarri. Jonedaka hau goiti bera aztertuak. Egin dian estrapolazio guztiak izan dira labaja badezpada. Sobran dakizute. Ala eta guztiz iziten zute zaborren kudeaketan parte batetan, bilketa solikak, jakina gain izan da, zaborren kudeaketa bildu eta gestionatzen berdela, eta bildu eta gestionatuta datuak aztertzen baditugu, atezatekun datuak merkeago diala, zu nire zela xeakizu, zer diputazioak hartzueruan bitartez egiten nahi denakin, nahi zara izan behar dut, zertik? Hombre, posaria, tasak iotzen, azkenean errauskailua finantzatzeko, errauskailua 8 milioi euro zerutik ez diala korriko. Orduan, aizaizkigu guri zeharka errauskailua finantzatzeko kargatzen. Gure zaborra kargatzen. Toi onartzen zina da, orduan, zeiten zute, bilketan laudatu botatzen dituzte, jendia azkoratzeko, beldurtzeko esateko hau gaiztiago da, jakina gainen izan da, gaztorra dela. Guk ez dugu inongo datuikan bota behar, jendia berez bildurtzeko, olako sistema bat. Bueno, zu dakizu sobra... Ez du inongo datuikan bota behar, jendia bildurtzeko, berez bildurtu da bakarrik. Eta berez mobilizatu da, eta bildutxu 1.555 firma. Guk indugun gauza bakarra da guri ikuspegi jamak. Ez bazakizte gustatzen, izane, alderdi politiko dezentetan, horregatik ebago, konzut, aberazgarri izan diegela, diferente pensatzea. Nik bukatzeko, esan edutena da, mesedez ikusi nahi dut, zehaztu
pactua ez dela mayoria absoluto bat aborgatzeko, eta informe ekonomikoa berdin, o ez dela. Oiartzungo, kontuak zanezatik. Gauza txutiteko eta jona. Nik zu botatzen azkeneko nire iritzia otakote bat. Nik ustez du, alderdi politiko edo plataforma elektoral bateko kidezteala, bai? Ondorio, herriarekiko, bozkatu dizun jendeekiko, erantzuk izunez bokatu bertzula, eta ondorioz iritzi soilak ezin dituzula. Zu bota dituzu, datu kontrastatuak. Eta iritzia badia, bota ezazkezuk kexi guztia dutela, minio, argi eta argi utzilez, hau iritzi bada. Bai? Ze hainbat aldiz, baieztapen batzu botatzen dira, jakinan gainen, baieztapen horien atzetikan egika xarra daudela edo gezur txikia daudela, zuk nire zela xerakizu, zuri bozkatu dizun jendeak zuregan edo zure alderdiagan ze iritzi eta ze siniskera izan dezaken, eta zuen iritzi horiek, esurtiki horiek, horiengan eragin handia izan dezaketen. Eta nire iritzi, hau da, Pabelen iritzi, horrekin jolazten aizeate, hori hartzunen, gezur txikia botata laudatu erabiliak, herria aztoratzen, eta jakinan gainen egon da, hori ez dela hola. Eta, badakizu, zu konkretuki ikusi dituzu datu guztiak atezatekunak, Jordek egindako azterketa guztiak, hori hartzun egin dian estrapolazio guztiak, eta zu badakizu, sobran, gestilua, zaborren gestilua, asiatik bukaera hartzen badugu gaur egun, atezatekoa merkeago da. Akizu sobran eta kontrako esaten ez da. Ez nahi